Zirkuterapia ni uste te existitze dela eta Xuxenek elukela korregitu beharko. Ze, unai esatzen gure Leitzako musikariak jende asko nola arrasaten den hartan egoera sana izan da pandemia betean eta hau terapia da. Eski behar, ja, nik uste tegoela honek sekatu ingin gaitula. Ez da, gal, pandemia xiran, eta bueno, ontzan orzea bat, denak, ez, oi, goze honak gantzea, ez dakizera, ez, baina, ja, zimeldu bezala ingela personak. Eta behar dezu, ez parreitea bakarrik. Zit, behar dezu neharritea, utzi nahi diozu malko batei aldeiten. Eta behar dezu dena jaso, eta norbaitek ematea. Eta norbaitek gauza kontatzea, eta norbaitek beste mundu batera hartuta eramatea, baina bere indar guztikin, bere energia guztikin, eta gorputz eta harima, esan edo, zirkoa sartu, eta jazta, hor kanpon da ona, kanpon geratu da. Eta gu hemen barruan gaude. Eta gozadezagun hemen egotez. Gertatzen dana, gertatzen dala.